Gaur seitan eskalopea egingo dugu, patata purea eta saltsa iluna. Saltsarekin hasiko gea, hortarako botatzegu oliba virgen extra olioa, eta bakizue beti bezala nik botatzen lehenengo baratxuria. Eta utzi dut, uste dut eta frikitzen hasten denen, gehituko dugu tipula eta kasu honetan utziko dugu kolorea hartzen. Oso garrantzitsua da, gure saltsa iluna izan behar da. Egia esan, ardo beltza eta soja saltsa nagutuko dute, ez? Kolore hori hartzen baino, komenagarria da hori kolore hartzia. Goia frikitzen hasten ari da, orduan, botatzeko tipula. Hortxe betan gatz pixkat botako dugu. Hortziko dugu, hemen 5 minutu kolorea hartzen. Barazkiak badu kolorea, orduan orain egingo guna da botako dugu ardo beltza, baita soja saltsa ere, utziko dugu hor ebaporatzen. Ebaporatzen pixkat. Ebaporatzen ari da, ia ez dago ezer. Orduan orain egingo guna da bustiko dugu urarekin. Ur pixka botako dugu. Eta utziko dugu hor irekiten 10 minutu. Eta gero pasako dugu saltsa. Bitartean patata purea prestatuko dugu. Hemen daukagu ja patata egosita. Hor bertan gatz pixkat, baita olio pixka botako dugu eta zapalduko dugu. Pure bat egiteko. Gero aurkezteko. Eskalopea prestatuko ditugu. Hortarako moztuko dugu seitan eskalopea. Eskalope hauek, hemen daukagu hori berdinduta, pasako ditugu, hola. Gero frijitzeko. Eta orain saltsa pasako dugu. Saltsa pasako dugu. Eta pasako dugu, beti bezala. Irabazitik. Hau ja, saltsa iluna. Hemen daukagu zartaia olioarekin, eta egingo duguna da, frijituko ditugu gure eskalopeak. Bueno, vuelta emango dugu.
aurkeztuko dugu. Koloreatzen alde ondotik eta aurkeztuko dugu platera. Eta hemen duzue gaurko platera.